gabe galdezka, askotan galtzen dugu bizitzan zentzua, ta gehienetan ez zaigu babesa zona eskazkazka. Askotan gauza zinbla konplexuak dira, eta buru haustetan itotzen gara. Errebideak, adiak, gure bideak errazten ez dituztenak. Egunak pasa, aldaketaren zain, egoera norte montre aldatuko da. Nik bizitzen, gauaren iluntasuna astintzen, errutina ekiditen, gero buruari galdetzen, saiatzen ulertzen, zera gauzen etorkizun antolatzen. Oraina, ez badugu onartzen. Nace, estudia, trabaja, ten una hipoteca, cotiza, vives. Todo fue una gran mentira. Personas vacías, vidas falsas demolidas. Familia de anuncio, 4 putas y un bujo. Personas que disfrutan la vida solo si es jodiendo. Pues escucha amigo, te llegará el puto escarmiento.